ongi etorri, herri erratiko entzule. Ongi etorri musika edo sintonia honek erakusten dituen bezala eusko ikaskuntzak antolatu ohi duen irratsaiora. Gaurkoan gainera aktualitatearekin zerikusia duen irratsaio bat planteatuko dizuegu. Askotan gure ondareari begiratu izan diogu, gure eraikuntza zaharkituei, oraingoan etorkizunari, teknologia berriei, euskarari heldu nahi diogu. Horretarako euskarak interneten duen presentzia aztertuko dugu, teknologia berrietan euskararen erabilpena edo presentzia horiaren nolakoaren azalduko digute gure gaurko bi gonbidatuek. Horretaz guztiak eta gauza askori buruz ere ziur asko hitz egingo ditugu. Eta guztia hemen plazaratzeko edo behinetik mikrofono aurrean botatzeko eusko ikaskuntzaren eta irrati honen jatik pasan bi lagun ditugu. Atetikan Josu Balino gurekin da, ongi etorri. Eskerrik asko, gabezetik Iñaki Alegria gurekin ere bada. Ongi etorri Iñaki, eskerrik asko. Bueno, gure bi gonbidatu hauek erlazio zuzena dakate unibertsitatearen munduarekin, erlazio zuzena dakate informatikarekin, erlazio zuzena dakate, informatika, unibertsitatea eta euskara uztartzen dituen edozein ikastaro, jardunaldi edo lanen ondorioekin. Josu Balino, Iñaki Alegria, zein da, teknologia berriei begiratuta, orokorreko galdera bat gainean luzatzen dizuet, azteko, euskarak duen presentzia. Nola dago euskara gaur egun teknologia berrietan? Zein da zuen impresioa, bote prontoan? Nola dago euskara? Atzeratuta, bagoaz, kostata? Nik uste dela, ia beste aldo guztietan da alkana, aldo batetik bagoaz, baina beste aldetik motelgoaz. Hau da, erakunde publikoekin, giza taldeekin eta lotutako gauzetan desente ondo goaztela sentitzen dunik, baina enpresa pribatua edo ekimen dirua egiteko ekimenekin topatzen dugunean, hankamo. Iritzia, zu konpartitzen duzu, Josu? Ideia berdineko azera? Bai, hor kontuan izan behar da, enpresa pribatua izaten denean teknologia berrietan, batez ere multinazional handiletak egala hitz egiten, ezta? Microsoft eta horrelako mailako enpresak. Orduan, enpresa horietan hizkuntza gutxituak eta euskara zelako hizkuntza dakaten garrantzia, ez dute kontuan hartzen. Orduan, ez da erresa hor sartzea, baina, niri esan duen zentuan, bagoaz, eta bagoaz asko, hemen egiten den lana batik. Iaia oso lana egiten da kasu askotan teknologia berriak eta euskara ospatzeko garaian. Horrein azalduko diguzue, eta agian hau bukaeran botabarreko galdera da, baina etorkizunari begira, itxarupen egoteko moduan gaude, skeptikok, kezkati, zein da zuen impresioa, horretan zabiltzatenez, eta evoluzio bat ikusten ari zaretenez, zer esan, hartzeko, itxaropentsu gaude, zaudete? Nik beti itxaropentsu. Bezala akabo? Bai, baina, teknologia berriak orain puntan dauden arloetan, euskarak ere badu edo bintzat, presentzia momentuntan ez badu bintzat aurre ikusten da, edo ira lanen bat egiten ikerketa lanak eta aidea pentsat bide hori aurre hartzeko, Nire? Bai, baina beste aldetik, optimista bai, baina kezkati ere bai. Nola bai, badaude ekimen asko biduz lagunduta, bai administrazio publikotik edo bai inbertsio moduan, baina gero erantzunlegoak erantzun behar du, eta hori nola komunikabideetan bezala, hemen irratian gaudela, igual irratia euskeraz egitea, baliabidea badaude, jende prest badago, baina merkatu aldago. Niretzako hor dago kezka. Hor dago kezka beraz, beste alde horretan, borondatea eta agian maila bai, baina gero zein zuzen du, nola zuzen du, eta hori guztia. Era digitalaren mundu honetan, betidanik egon izan da, bentsatera digitalaren mundu hau sortu zenetik, horrelako diferentzia nabarmen bat, batzuk erabat alde,
batakitzen mundu digitalaren gauza guztiak eta ikusia, hori pintzen da beti egin izan da referentzi bezala negroponte bat edo demagun, eta ramonet bat apokaliptikoetan edo negatiboetan edo zuenean ere hori nabarmentzen da, alegia alde baikorrak badituela euskalaren egoerak gaur egun, baina beste irakurketa hori ere badagoela. Nik uste irakurketa negatiboena da, deitzen dena hori amilbegi digitala, aberatsak eta pobreak. Eta gaur egun euskaldunok alde aberatzean gaudenez, hori nik uste gutxi sufritzen dugula, beste askot baino, eta euskera hizkuntza txikia izan arren, datu esan oinak naituta, asko sobeto dago, asko hiztun gehiago duten hizkuntza asko baino, hirugarren munduko, deitzen den mundu hortako hizkuntza handi batzuk baino. Orduan nik uste dut, lehen munduan edo, teknologiak eta internet, geldi ezinezko fenomeno bat dela, eta, euskalduna garen einean, hor kokatu behar dela. Beste kezka horiekin galdu gabe, Noiz sortzen da, teknologia berriak eta euskaldun arteko hartu eman hori? Betianik eman da edo noiz benetan hasten da lanean, teknologia berria zari garenean, orkesto zertaz ari gara, denik eta behin, eta ondoren noiz sortzen da hor lan talde bat, hor badaude sigla batzuk, badaude talde batzuk horretan sustatzaile zaretenak, eta noiz hartu eman hori? Teknologia jaiak aldatzen da, ja, eltzen direna, ja, gu adibidez, isa taldean, gu hasi ginen 89an, hori, nire buruarekiko da baza bat, agian, igual, Josuk, Luiakek noiz publikatutun lehenengo CDA, edo jela, lehen komentatu nola hasi bajatik, Luitxo Fernandez etxepade porno liburua idatzizula eta izaten zuen euskeraz interneten egon zen lehenengo textua zela pornoa zela eta berak ezakitze ustetan datatuta dago hori, baina izango da 80ko bukaera aldean edo 80ko hasieran. Bai. Nire esperientzia beste tokiatotik joa, Iñaki joa gehiago unibertsitatean ikerketa noiz hasi zian edo euskerarekin lan egiten informatikan. Ni gehiago nator enpresatikan edo Eluyarretikan, eta bertan behintzat lehenengo CD-ROMa okerrez banago argitaratu genuen 84an. Horrek esan nahi du lehenengo produktu informatikoa euskeraz erabiltzaile arruntentzat. Egia horren horretikan ja disketetan eta beste formato arruntagotan zala, baina CD-ROMa nola baiteko pauso kualitatibo bat egon, eta salto bat ja, momentuan puntako 84an CD-ROMa eta nahi arrunta bain dikere. Guarteko, euskarri horretan, eta... Adibidez, 84an sortu zen lehenengo zuzen, disketetan zena, eta oinik bate bagafea ez zena, eta... Euskarazko zuzentzaile famatu dira, Euskarazko zuzentzaile. Hori izan zen agian, abia puntu bat, geroztikan, ezakin dit euskal itzunen komunitateak, gizarteak, elementu gehiago ezagutu dituen, Baina egia da bere garaian, Xuxen izeneko zuzentzaile ortografikoa nahikoa ezaguna bihurtu gintzala, Egia da lare, 80ko marka da hortan hartu dela baia teknologia berrien kontu nahi, eta Euskal Herrian edo, munduan orokorrean orduan hasi dira bizitzen gaur egun ezagutzen dugu moduan, eta euskeraz berezik, euskeraz azken urteetako kontua izan da, azken 5 urteetan izan da hemen internetaren booma eta guztia, orduan. Xuxenen markatusuna, nik uste, zerbait erakutsi zigun, eta da, euskeraz ere softwarea gara daitekela, ezta? Hori demostratu zigun. Gertatzea hori izan dela tresna bat, baina edukiak nik uste lehenagotik datozela, eta CDA da jautzi bat, baina disketetan asko lehenagotik zetrapain, eta gero gauza da sozializazioa, internet oso nahiko jarta da, gertatzea minoria da universitatetan, eta minoria baten esku zegoen oso garezia zelako. Orduan esketzen den einean, jendeak ezagutzen du, eta sozializatzen da.
Euskarak nolako presentzia du orduan orokorrean teknologia berrien esparru honetan. Arestian zukinaki aipatu duzu, badira hizkuntza asko, hiztun asko gehiagorekin Afrikan, baina, hor dago banaketa hori ez, iparra eta guaren arteko banaketa, agian gainera, teknologia berrien mundu honek, banaketa hori, zuek iritzi berekoak zareten ez, baina areagotzen duela gainera. Bakarrikan ekonomia, baizik eta teknologia berrietara gainera, gozare iristen, hori interes eta atzeratuago geratzen zara. Hor, Euskarak zortea, zoriona izan du, iparran egotea okitu zaiolako eta ari horretatik aukera duelako hor egon eta interneten demagun egote horrek agian biziraupen luzeago emango diolako eta bar. Hori horrela ikusi daiteke. Nik uste, suerte hori badugula. Egoan egongo bagina, daukagun izun kopudarekin eta nik uste nahiko jai izango denutela. Eta gero, presentzia nik hartu dut Andoni Zagaznak egindako azterketa bat euskararen presentzia interneten, batez ere modu kualitatiboa. Modu kuantitatiboa oso zaila da, batez da internet, komunikabide bat da, baina da erakusleio bat saltzeko, jendea bere burua aurkezteko, korrekuluna jartzeko, da, gauza asko. Eta orduan dokumentu bat zazan interneten oso zaila da. Eta orduan dokumentuak kontatzen dituzunean, oso zaila da. Baina oso ondo dago konparatzeko hizkuntzen artean. Suposatzen baduna dugu, hizkuntzen arteko banaketa hori, dokumentu luzean, motzak edakitze, mantentzen dela, orduan hizkuntzen arteko konparazioak egin daitezke. Eta, bi artikulu aipatu nahi ditut. Talde batetik, Andoni Zagaznarena, konsultatu daiteke erabili.com gunean, www.erabili.com, eta Andoni Zagazna bilatu, eta bere artikula arazten da, eta hor, arazten da neurketa kualitatiboa. Eta hor, arazten da kezkanik azaldu dana nola bai, badago, euskera, dokumentu desente daude, baina gehiena dira erakunde publikoak, elkarteak, eta bar. Eta ez hain beste enpresa, baina hori da, beste arlo askotan sentitzen duguna. Gu universitatean adibidez, hezkuntza titulazio batzutan gurean adibidez informatikan euskera urtez egiteko aukera dago, baina gure ikasleek enpresetan zenbat egiten dute lan euskera. Ateratzen direna baina gutxigo, hori ziur da. Hori bera ikusten da interneten. Edo liburu gintza aztertuko bagenu, antzeko zerbait nabarituko genuke. Eta gero, kopuru absolututan, nahiko atzean arazten da, iztun gutxi daukagulako, eta katalanek egindako azterketa batean, arazten da, eta zortzi hizkuntza kontutan hartuta, garren tokian dagoela, baina iztun kopurua kontutan hartuta, proportzioa, zenbat iztun dagoen, eta zenbat zoakai, orduan, arazten da, 24 tokian, eta gaztelaniarekin gutxi goda bera parekatuta. Baina, hor ere, kanpa dago. Zein da oinarria, zein da, aztertzeko mundu hori, ez? Planka hori zein da, kuantitatiboki, kualitatiboki, biak, bigarren hortan, Kataluniako hortan, kuantitatiboa. Kuantitatean beraz, ez? Bai, kuantitatiboa, eta oinarrituta bilatzailetan. Bilatzaile bat erazoaz, eta, zenbat. Baina hori esan daiteke, nahiko ondo, espainola bezala, baina espainieran sortzen dira, bakiteko Amerikako hiztunak eta han maila ekonomikoa baxuagoa dago, eta berez, bakigunez, horrek nahi du bataz bestea gutxitzen da. Orduan, teoriaz euskerari gehiago tokatuko litzaioke kondizio sozioekonomikoa kontutan hartuta. Orduan, ez dago zorraiki, baina hobeto egon beharko litzake, baina pentsatzen dut, editorei, liburuen editorei deituko behar zenieke, antzeko zerbait izango duzetela. Hor dago lehenengo ondorio bat, ez? Garbia, iztun kopuru bat akagu, baina nahiz eta lan asko egin gero ere, eskatzaileen
esparru hori edo parte hori ez dela handia, ez? Potentzialki, gureak izan itezkeen erabiltzaileak, euskaldunak diren guztiak, gero zutela euskarazko behar hori agian eskatzen, ez? Internetetik. Ez? Bueno, edo eske euskaldunak elean izatea. Eta orduan, bai, alduenak gazteleraz eskatzen du, edo ingelesez, eta gehiago dagonez, bai, zuzenean zoaz. Gero, Iñaki gaitatu nahi importante da, gauza, kopuraren aldetik, zenba web horri hon daitezkeen euskeraz, eta gero web horrien kalitatea edo ez kalitatea bakarrik baizik eta desberdintasun hau da. Arlo desberdinetan baditugu egunkariak euskeraz baditugu, denda virtualak euskeraz baditugu, txatak, foroak, bueno, ez? Benetan daukagu egon daiteken esparru posible guztia euskeraz edo bakarrik ditugu web horri mota batzuk eta bestelako zerbitzua bilatu berritugu beste hizkuntzetan, Nik uste euskaren presentzia zentzortan ez da la txarra. Kalitateko edukia daude interneten euskeraz, kalitateko teknologia eta gaina esparru guztietan moitzen geha. Egia da gero, erabiltzaileen atletikan hor badaula uzune... Hori Josu nola gizarteratu gainezakeen, zenet, badago, paperezko euskarrian egindako argitarapenik edo non azaltzenen aizazue, hemen gogoan hartu badakazetela zakitzen bat web horri, badautela zakitzen bat bilatzaile, horrelako lanik egiten da, ez hobera internet bidez, edo teknologia berrien bitartez hori guztia zabaltzea, Eluiarrek zer egiten du. Bueno, Eluiarrek momentu enten argitaratu behar du interneteko atari bat, datorren hilean atakoa, Berbagune izeneko ikerketa proiektu baten emaitza da, eta atari horren helburua da azken zinean, hizkuntza gutxituen interneteko presentzia neurtzea, sektorialki. Zenbat webgune daude euskeraz, gai jakin batzukutakoak, edo kirolen esparruan, edo egunkariak, eta aukera ematen dizu horren konparazioak nolabait egiteko bestelako hizkuntza gutxituekin eta baita hizkuntza nagusiekin, gaztelaniarekin eta katalanarekin, eta horrelako lan batzuk ateratzen nahi da horre. Batez ere, neurgailu moduan edo euskaren presentziaren behatoki moduan, teknologikoki. Ni badakit, ez nahi gogoratzen, liburua ikusi dut, eta badago liburu bat, euskeraz gune dauden, eta pizkat zailtzatuta gaiaren arabera, eta joala. Baina ez da asko ikusi, argitaletxa ez dakit autoedizio den bat zen, edo bakala, baina, jakiteko nik ustez honena dela internetera joaten. Hori izan bat dizuna, genero eta praktiko egia, ez berena da interneten ibili, aritu... Hori da, asko aldatzen delako. Orduan, kualitatiboki ikusteko, direktoriak edo katalogoa daude, hori inglesez eta gaztelaniaz ezagunen ari da Yahoo, eta euskeraz badaude hiru, esango nuke, ni dakidan, alde batetik dago auski.com, hori eduki librekoa da, gero jaldi.com, eta beste aldetik dago kaixo elebiduna da, baina euskeraz bakarrik ere eska daiteke. Hor, edukiak ez dira dauden guztiak, hori oso zaila delako, baina nolabait hautatu dira, aurkitzen direnak oso eduki polita dira. Beste aldetik daude bilatzaile bat egiteko behar da multinazional bat izan, baliabide asko direlako, irakurri behar da munduan dauden orkei guztiak eta erabaki euskeraz dauden ala ez, edo gaztelaniaz, edo inglesez, edo txineraz, eta orduan hor, batzuetan all the web izeneko batean adibidez, hor galdera daiteke, eta euskeraz zenbat dago. Eta ateratzen dira, 100.000 horri euskeraz. All the web, hor dago bako web bat izenekoa, bai, da Google moduan, Google atera baino lehen azena, baina orain bigarrena da. Googleek ez du uzten euskeraren arabera bilatzen, ez du identifikatzen euskarazko testua zentzuria, nahiz eta teknologia egon, ospadako. Ni neuk, Google horri hori edo bintzat ezagutzen duen, bilatzaile hori ezagutzen duen, baina on the web adibidez duen ezagutzen. Nahiko jezinak gara, apur bat gehiago jakitarekin agian jendea asko zer hobeto moldazitekeen, internetik, barrena, gura eta bera. Informazio falta pixka da dago, kasu askotan. Zuk esan duzu Google egiten duzula, Google euskera zer erabili daiteke gaur egun. Zakit hori
tokatu zaigu, baina Google honezke itzulita dago eta euskera zera daiteke. Naiz eta emaitza gero zeman narik esan duen bezala, euskera asko gero horri jona. Naiz pintarikan, badago jakintasun bat, askotan, ez dakigulako noa jo edo nondik eskuratu zer da honezkeraz, eta baina informazio hori badago, interneten dago informazio asko. Bueno, eta egin ez jakintasuna dagoela, internetari buruz ari garela hitz egiten, ez jakintasuna dagoela egin hor ibiltzeko, ez? Modu harin batean moldatzeko, ez? Badatzeko horrelako arresi batzuk edo... Arrate jakin gora eta bera. Nik uste hor dagoela, jauzi oso importantea da, hola, afizio handiak badaukazu eta txikitatik hasi ez batzea, kosta egiten da. Baina, ni irakaskuntzan dago eta jendea, azten dut eta kosta egiten da, baina badaude gauza asko kosta egiten dutena. Aldiz, gazteek azten dute berehala. Gazteek oso ituta daude, teklekin eta probatzen jokua direla eta eguziko dituzte gareziak beste gauza batzutan, baina honetan ez. Eta adibidez, Durango dazoazetan dago nabigatzea interneten eta askotan ikusten duzu seme alabek gurasoi erakusten nola egiten diren gauzak, ez? Baina zerretik, denbora, afizio eta gero, zenbat eta lehenago hasi, orduan eta apaiztasun handia. Bueno, horretan ez da dudarik, ez? Gaur egun, behintzat teknologia berrien esparru honetan, zenbat eta gaztetxoago izan, ez? Zuen kasun egin, ez? Orokorrean izan ez, zenbat eta gaztetxoago izan, orduan eta gian trebetasuna edo harreman gehiago konputagailuekin eritzea, eta... Gero bado aitzaki bat askotan egiten dena, Norbea nahiko lan bat ordenagailu erabiltzeko gaina euskera erabili behar izateko, Askotan, ohitura falta hori, ordenagailuarekiko izaten duen harremana euskera izateko, gero jendeak aitzaki moduan erabiltzen du, nik hor nahiago gaztenean erabili euskera zen arren, ez ohitura naholako, eta hori ere gertatzen da. Horretan duna gabiltza, hor zuek, lan dexente egin duzu edu jarren, zuek erotu handi banago, nola dakazute Microsoft enpresak uzten dituen prozesatzaile horiekin edo... Microsoft ez du hor jartzen dituen prozesatzaile horiekin edo nolako harremana, dakazute, nola gabiltza euskara? Hor bi prozesu ondiala esan diteke. Lehenengo izan zen Windows 95 eta Word 6 zaharra hiekin, zaharro gain, orduan ez dian zaharra gain. Hortazera egin ditu dugu, baina lehen oso pentsan duten, eta barkatu nahi duzu. Zerbait lortzen ari zarenean eta lortu duzu dian, hori zartituta geratu da eta berri do, eta baina, jarraitu jozu. Esanen da, orduan, jarraitzak egintun aposto bat ere garaian, eta hoien itzulpena edo euskeratzearekin hasi zen prozesua, gertatzena, teknologia berriak aurrera dikoazte etengabe. Windows itzuli zaneako, Windows berri batzion kalean, eta orduan, horren ondoren etorri zen Windows 98 itzulpenak, Office 2000 itzulpenak, jarraitzak justu ikaragarri egin horren alde. Eta justu koinzituzun software librearen gorakadarekin, Linuxen gorakadarekin, abantaila, software libreak doakoa zen, jarraitza bere garen dirutza bat horrein dut izan zion Microsofti bere programak itzulia izateagatikan, eta ondoren konturatu zen software libreen mundutikan doan egin zezaketela. Horrek ekarri du tortillari goita matia. Microsoft da ordaintzen duna bere programak euskeratuak izan daitezen, nik uste gehitu behar zariola pizkat Microsoften aurka egiteko beste irizpide bat, da Microsoft ohituta zegoela oso gaizki. Eta zu, nahi baldin batzen nun, Office bat, testu prozesadorerako. Eta nahi zenun, euskeraz eta gaztelaniaz, eta ez dela ordaindu behar zela. Ordaindu behar zenun bi lizentzia, bat euskeraz eta bestea gaztelaniaz. Eta gainera gero ateratzen zuten horrengo versioa eta aurretik itzulitakoa ez nekazarako balio. Aldiz, software librearen munduan, Linux mundua eta OpenOffice eta hortan, itzulirena balio du. Eta gainera zuk azten duzu eta hizkuntza aldatu dezakezu produktu berberarekin. Eta orain Microsoft aldira aldaketa hortan. Dena den, hemen nabili portillari buelta eman nahian, esplikatu da zide berriro ere portillaren historiari, hemen nahiko jaleak gara, ondo bat izaten baino ez, ez dizu eta rapat, gutxi gora bera bai, baina hori apur bat azaltzen edo, kontu izan da, nola bai, Linux
edo software librearen gorakada iritsi bitartean Microsoftekan nagusitasun horrekin monopolio. Bai. Eta gaur egun oraindik daukala esan daiteke, baina bueno. Orduan gehiago jokatzezun, zuk nahi duzuz Word euskaraz izan. Horrein dizkiazu 2 milioi, jodan adalakoak, nik emango izkizut aplikazioak, eta zuk itzuli, eta nik zabaldu, eta nik salduko ditut. Eta baina kobratuko diot erabiltzaileak lizentzia, eta bat. Linux etorri zen atzetikan, Linux zabaltzen aizala, doan zabaltzezan, ez egon lizentzia horrendu jarretan, jaurlaritzak euskeratu zezaken libreki eta ala gintzun. Orduan, horren ondoren eta ikusita horrek ekartezula nola gobernuek erabakitzea, software librearen alde ere apuzte egiteaz bakarrikan jende arrunta, eta baita alde gobernamentalitikan, hori da, Microsoft konturatu dana da, hor arrisko bat badaola, orduan, zein izan da horrengo jarrera, horrein Microsoft bea etorri da, esan nik ere nire etozkera zegoen, sortu du horrelako aplikazio desberdin bat, Windows gaztelaniaz dago, edo frantzesez edo dana dalako hizkuntzan, eta zuk deskargatu ezaztezu internetetik modulo txiki bat hori zure hizkuntzara bihurtzeko, doan. Orduan, gu momentu honetan erudiarren egiten nahi gana adibidez da, Windows XP eta Office 2003 den aplikazio txiki hori ipultzen, Windows XP eta Office 2003 euskeraz izan alizateko. Eta euskaraz edukializateko interneten egon da, zure ordenadaren zabiltza, internetera zoaz, ezak izan tokitara hori deskargatzen duzu, zurera gizien duzu, eta janik badakazu aplikazio hori euskaratuta. Zuk dakazu Windows XP gaztelania zure ordenadaren deskargatzen zu internetetik doan aplikazio txikiri, eta Windows XP euskaraz izango sortuko. Hori oraindik ez da hor, laster izango da, baina niretako ala salto kualitatiboa kasuntan dago, Microsoft beak egin apustu era hortako sistema montatzeko, eta Microsoftak ordaintzen du, ergu bakarrekan, ordaintzen du baita Katalunian eta Galizian ere beste hizkuntzetara egiteko. Eta orain arte etxon ez gallegos ez katalanez. Eta galeza adibidez ere bai, nik ikusi dut azken nazionetan galeza itzultzen hasi direla, eta hala, ekinen berezik. Baina monopolioa izan duten bitartean, ez, orduan, bizkate beste enpresetak, beste arlotako teknika komerzialak gastatzen da, informatikaren munduan Microsoftek monopolio handia edo jaia monopolioa izan dut, eta horregatik adira izaten hainbeste problema alde batetik, baina du hainbeste diru. Horra dibidez, orain gutxi, iragan astean erantzuten genuen, Microsoftek bere programak egiterako orduan, Windowsa eta egiterako orduan, zeukan aplikazioak eratzeko programazioaren edo prozesu teknologikoaren zati bat edo filtratu izan alzala interneteri eta bar. Gauzen ez entzuten ditugu eta zertokari gara. Zer da hori? Nik etxa horrekitzeko barazit ladrilloak ipri barritu dela hemen bat, hemen bit, hemen hiru, eta norbait entzatu dela bi hauek nola ikitzen ziren hasirakoak eta hori jende guztiari zabaldu diola, horrelako zerbait. Ez que, egia esan, dakigunok ere... Zalantzak dauzkan kode zehatza eukitzea balio bada. Eta batez ere nik uste kode zehatza eukitzea da Microsoft eskatuta dago erasoak, ez? Hori da, hackerren munduan eta erasoan pasala. Gero, kopiatzeko eta da, nire zalantza da, justu Microsoft honen egin duena izan da kopiatzea bezpei. Hola, Unix, Windows baino lehen Unix egon, eta Unixeko kodea publikoa izan da hasieratik, 70etatik, eta gero internet sortu zenean lehenengo Microsoft oso berandu ibili zen, eta sortu ziren hainbat parte interneten erabiltzeko kodea irikia zen. Orduan, gauz, Microsoftek kontratatu zuen jende hori gero bere enpresan, hori egin ahal izateko. Orduan, nik uste hori dela, behar nahi bat atzeratzena, ematen dula, oiaztuna handia dula, baina niretzako oso importantea da. Baina, beraiek ez dute kodea askatu edo liberatu nahi ezagutaraztea, badakitelako bestela kopiak, beste batek, beste marka komerzial batekin egin dezakela berdin, baina osoa ez bada, niretzako ez da, beraien zatoz oso ez bada, pizkat, erasoak edo, zuloak aurkitzeko. Ez horren beste jendeak hori zabaltzeko, hori azile horren beste ipotza, eta jende guztiak zabalduta bakan
programa horri inork ez zula bilatu eta dena informatzeko. Hor dago testa. Baina Microsoften politika hori delako, software librearen politika bestelakoa da. Da, kodea beti ezaguna da. Orduan, erasoa lehen bailen etor daitezen, guazen kodea hobetze da, gero erasoak egonez daitezen. Hori nolabait software librearen filosofia. Garapen konpartitu bat, komunitate baten bitaztez, eta erasoak ahalik eta lasterrain gertatzea nolabait lagunen artean, zurgoak egiten ditugun horiek aurkitu eta orduan produktu seguro bat egitea. Aldiz, Microsoften politika da. Ari ziniten egiten interneteko, Microsofteko berri horri buruz, eta ani bikatzen benitzen pentsatzen, hau izan jaletuko diet, ez diet esango, eta demagun, etorkizuna, gatatzen pixka bat etorkizunari begira ipintzen, ez? Nolako etorkizuna ikusten diozue esparru honetan, teknologia berrien esparruan agian, Josu, euskarari? Hombre, hor, azteko zein da teknologia berrien etorkizuna, ez? Eta orduan... Oatzen horren pausos, ez? Bai, claro, hau da, ezkera nun kokatuko, teknologia berriak nun kokatu berrian aurrena. Nun kokatuko zezkigu, teknologia berrian? Nire ikuspegitikan, ez dakit epe motxean, epertainan edo epe luzean, nik garbi dakatena da, eta denbora akala erakusten du, ez? Gero eta gutxiago behar da informatika jakin ordenadorearekin edo komunikazio izateko. Eta gaina, informatika edo teknologia berriak gero eta sartuago ditugu eguneroko bizitzan. Etxe barroaino, domotika hor dator, orduan etxeko tresmediaren kontrolian eta informatika sartzen nahi zego. Nire ikuspegitikan gero eta arruntago izango da hizkuntza naturalaren erabilera teknologiekin lan egiteko, eta teknologia berriekin lan egiteko. Hau da, ahotsaren bitartez edo idatzizko testuaren bitartez, baina hizkuntza naturala erabiliz, ez? Agindu zehatzak esan beharrian, play, stop, esaten ez gailiko bizitza guztian. Orduan, hori badakazu modu arruntago batean esplikatzea, hizkuntza naturala esatea zunean, hizkuntza arrunta. Mintatzen garen bezala, eta hasi. Bai, piztu argileak esatea bezala, hori, ezta? Josurekin nik uste nik irakurraita, eta ematen du argia dela, ahotsa eta integrazioa dela etorkizuneko laboratzak, ez? Ahotsa da, ni gaur, baina hori ikusteko niretzako bideo edo, gaz gaueko pelikula ezakizte kanaletan grabatu, ez? Esatea, aparatuari, eta hori izango ditzakea hotza, ez? Eta gero, nolabait aparatu guztiak elektrodomestiko bakar batean eukitzea, telebista, internet, bideo, hori guztia nolabait, interfaz bakar batean euki, nolabait programatzaile, kalefazioa baliz bezala, programatzaile bakar batean. Interfaz... Pero igual daude lau pantalla interfaz, agindu matematiko... Bide bakar, esparru edo, aparailu bakarra, horren bitartez hori da, nik aparailu horrekin duan harreman, aparailu hori da interfaza, horren bitartez, guztiak egiten. Eta etxean ez banago, telefonoz zaten diot hori egiteko, ni... Zizku kalefazioa etxean ikuala. Bai, gertatzen dana da, lehen galetu zuez, eta euskera ze presenti izango, hombre, ez du zenton diokiko, oinei gertatu informatika ikasi beharrik ez daukagula, tresnaiek erabiltzeko eta inglesak ego ikasi beharko, ezta? Hori erabila izateko, orduan. Hizkuntza naturala erabili behar badugu, gure hizkuntza erabili beharko dugu, orduan. Euskerak nolabait bermatu behar du bere presentzia, teknologia berrien etorkizun horretan, ezta? Horretan lanean abitzarate, ez? Euskarazko sintesi eta ezagutzerako, baliabide batzuetan ari zarete lanean, eta... hor... Komentatzen ari garen mindotik da, Bai, noski. Euskarazko ahotsaren ezagutza eta sintesian beti haitz izan dira lanean, beti, azken urtetan lanean haitz diana izan dira Bilboko Ingeniero Eskolako ikerketa taldea, aulaz izeneko taldea. Eta behaiek ja garatuta daukate euskarako sintesiako sistema bat. Egia esan, bestelako merkatua momentu honetan badaula hainbat produktu, multinazionale garatutako hainbat produktu hizkuntza nagusitarako. Haietako bada, Scansoftren produktua oso ezaguna da, beha da merkatuko lidera momentu honetan, eta hizkuntza nagusitarako beha da ezagutza eta sintesia.
Eusko Jaurlaritzak momentu honetan apustu bat egin du, eta apustua da, jaket behar egia liderra mundu mailan, guazen horien produktu euskerara ekartzea, euskera horien produktu eramaten, bai? Eta orduan, horretan hasi dira. Estateana, claro, hauek Belgikako enpresa dira, eta zakate euskeraren ezagutzai. Orduan, jo dute, hemengo hainbat enpresen gana, baliari hornitzari batun bila, behaien produktuak garatu alizateko. Eta gultzartean gaude momentu honetan. Eta horrek nola eraman gaitzak, zein emaitzarekin, zein ondoriorekin? Bueno, gauza batzu ja ikusten ditugu, adibidez, orain ezakin ze teknologi erabiltzen duten, baina errenta ikastena baldin bazoaz eta telefonoz ordua eskatzen baldin badezu, euskaraz egiten baldin badezu, hor badago ulertzen minimo bat, bakarrik ulertzen dira zenbakiak eta iaia beste zerrez, ez da testu hauts libre, ez da gauza, baina galdera konkretu batzuk eta zuk erantzuten duzu eta hori ulertu egiten da. Ondoriz nahi duzu egin, 23, egun hori ulertu dizu, baina esango badizu, Hoitza idu esaten baduzu, agian ez, claro. Baina, duela idu uste gaizki biltzen zen, duela bi uste, apur bat eta nik uste, hortan, maila hortan, nahiko ondo biltzen dela. Baina, hortaraino biltzen da. Hori izango ditzake, hori baino, asko zabalagoa, testu libre. Baina, bere mugak izango ditu, eta, ezakigu noiz izango da nolabait teknologia hori heldua, eta gero ze mugak edukiko ditu. Adibidez, zuzentzaile ortografikoaren gaira itzulitatu, idatzi nahi baldin badezu, zugereraz edo bizkaieraz, hori ez ditu onartzen da. Ez dakit fonetika berezi bat baldin badezu, edo defektu den bat egiten, edo ez dakit, zailago izango da ulertzea, eta horrengo jorratza izango ditzake, horrein, sendotasuna esaten dugula, programa horrein, sendotasuna ematea, eta edozein iztun, adibidez orain aplikazioa daude, iztun bakarrentzat bidaia edoze ulertzen duena, edoze sintetizatzen duena, baina ahots bakar batek. Ahots aldatzen baldin bada, ez da sendoa, hor, ari dira ofatzak ematen, eta, euskeraz ere, saiatzen dira, gauzak aurreratzen. Badaude teknika batzuk hizkuntza guztietarako berdina direnak, orduan nozkan multinazionalek eta abantaila handia daukate, eta gero badaude parte batzuk nolabait hizkuntzaren menpean daudenak, eta hori dira batez ere, unibertsitatean eta garatzen direnak, eta orduan, gazagatik aukera dago, enpresa handi batek sistema osoa egitea, baina euskerarako behar diren moduluak edo osagarriak Euskal Herrian egitea. Arezten ipatu ez dute, domotikarena eta teknologi berriak etxean sartu eta interfaze edo, hartu emanerako elementu bakar baten bitartez, gauza guztiak egin alizatzea, Egia da hori, egun ematean iritsiko segura ezitu baino, demagun, 2 metro, bider 2 metrotako pantalla mehe bat, taktila edo deizenen horietakoa, eta horren bitartez salan, pontintak, gauza guztiak egin izatea. Sukandeko kontuak, plus hartu eta horiek guztiak ezakit hornitzea, Amadu urtetan, nik ikusten dut, egongo dela pantalla handi hori igual ditutu gabe, zehoze, telebista eta mandoa dagoen bezala, mikrofono bat eta agian zeo-zerola gauza zehatzagoak esateko, eta pantalla handia edo txikia edo hor pizkat oin diskusio edo mezkatua noz dabila, pantalla mea edo proiektzioa zerran mezke eta kalidadea, ematen du pantalla, benetan pantalla bat izatea kalidade gehiago dela, baina nahiko garezia da gaur egun taldiz proiektzio sistemak, eta gizardunago dezik proiektatzen diren horiek konferentzietan pazala, hori luminosoago japaita pazala, palez bat euki zuriz, kriston pantalla, gaur egun oso prezio honea. Hori errealitatea izango da hemenetan 50 urtetarako kontua. Ja da pasenko jai horiek. Pentsa gero pasentu gutxi da zala, etxean pantalla bat izatea, pantalla inoiz baino tontoagoa, telebista. Aldamenean ordenagailuak kasunean, telebista ikusteko balio duna baita ere, eta telebista grabatzeko, eta
Eta gero DVD-a eta ordenagailuan ere DVD-a badago, eta azkenean bikoizten eta irukoizten nahi askotan aparailoak, orduan dator dana bateratzea. Eta gero horrei lotzen badiozu domotikaren asunto, azken finean, informatikaren bidez kontrolatu dako etxeko aparatu diala, dana sistema bakar baten zentralizatu zu, Ez dago hain urruti hori. Horretarako beharrezkoa da fibra optikoaren presentzia, besteak beste, zerikusirik orain ere gizarteratzen ari den kontua delako. Sare optikoaren kontua, fibra optikoaren kontua, Baina zuntz optikoaren asuntua gehiago da gafaiatzeko etxeraino nola. Etxearen bajoan oain kable apuntarekin jaia denetatik gafaia daiteke. Eta gero diskusio handia dago etorkizunari begira gainontzekoa ea izango da adiarekin edo adirik gabe. Kablearekin edo kablerik gabe. Hor daude bi joerak eta oraindik ez dago oso argi irratia kablerik gabe doa, seinalea eta hortik apapatzen da. Telefonoakaz tradizionalki jonda kabletik, baina daude egun mugikoarekin argi dago jaia mezkatu ondiena kablerik gabe doa. Telebista, badaukagu telebista ordaintzen ez dena airetik doa, beste batzuk badatoz satelitez ere airetik, baina beste batzuk datoz kablea. Eta hor, ematen du gojalka bat dagoela, jakiteko zer da merkeago, seguruago, eta jasatzen da, informazio asko gehiago, eramaten ari dela bai kabletik eta bai airetik. Telefono mugikorrak ipatituzuzuk Iñaki ni ahaztuta nengoen. Teknologia berrietan mugikorrena da, sakeleko telefonoarena da, ez dakit nitzer, gizarteratua erabat, jende guztia daka bere telefonotxoa, bere modelo berriarekin eta argazki kamera inkorporatuta eta bar, eta hor euskararekin nola gabiltza. Baina horretarako erabiltzen den komunikazio edo idazteko teknika berezi eta nahiko, ez? Bueno, alde batetik ondo eskuliburu bat badaukagulako mintzat, nola dio, batmaneko eratazuten edo, ojazpiak batman. Eta horretik gaizki, teknologia bea, TDH edo izate zaion testu prediktiborako sistema euskerarako ez da olako egokituta, horren behar zaitu beste hizkuntza batean idaztea, hori erabilizkeo. Baina, bueno, horre ere, multinazionala etartian eta behaiek hartu behar digute hor. Bueno, hor ikusten da alde batetik integrazioa dago, kamera, telefono, mezua bidaltzea, eta kasu batzutan interneterako sarbidea eta hor ikusten da integrazio bat, eta beste aldetik iraultza bat oso urte gutxitan. Zentzarekin zena, 10 urteko epean, oso garezia zen eta bapatean jende guztia du, antzeko gauzak gertatuko dira. Zentza gaina etxeako telebista enkajan beste osoa datorrela eta telebista digitalaren kontua. Telebista eduki arruntez gain, eduki interaktiboak ere emititzen hastean kontua, eta horrekin zibia. Hor, ematen duen aukera telebista bidez edo internetera konektatzeko eta elkarrera egitasun maila bat izateko, orduan, azkenean dana bateratzeko joerakin dihoa ematen du, Eta zero pentsu, Hasiera bazaten gendun eren hildotik. Edo, Iñaki, zulatik geratzen zara. Ni teknologikoki ez dut arazorik ikusten dut, gero, merkatua. Merkatu globalean egongo dira, aplikazio batzuk teknologikoki bideragarriak direnak, gero jendeak ez ditu behar edo ez zaizkio gustatzen edo ez dira saltzen. Euskeraz, gauzak egiteko ondo azpiritu da hon badago, eta gero, enpresak eta erosleek nahi baldin badute, gauza horiek aterako dira. Bestela, instituzioek babestuko dute, baina epe batean. Lortu behar dugu ez bakarrik gauzak egitea, baizik eta gauza horiek sozializatzea. Hortan, gu nolabait alde produktiboan gaude, edo batzutan ikasketa garapena edo alde produktibo okuduan, baina gero sozializazioa oso importantzea.
asko, gauza asko geratu zaizkigu agian komentatzeke, eta kitzu erain bote prontoan baten bat burura baote datorkitzuen, bestela, duzu bai? Gauza zerra komentatzeko, Iñaki Joan Ilotikan, hau da, ez da bakarrikan ze aplikazio zein gurun dauden teknologia berrietan euskeraz, bezik eta baita ere edukiak, edukien arloari ere, hor, eduki asko dago Euskal Herrian garatuta, ez teknologia herritara, interneten argitaratzeko beste esparru batzutan, liburu gintzan, eta hori ere egokitu edo sortu egin behar da, interneten publikatzeko, eta horretarako, holako gozak oso gareztia dira, interneten publikatu, mantendu, eguneratu, eta horretarako ere behar dela, bateko publiko objektibo bat, ez erabiltzaileak behar dira. Eta hori aipatu, baina eduki horiek denetarik egon da baina gaztei zuzendutako edukiak dira funtzioskoak da. Hori, hortan sartuko gaituztenak edo atakazta edo ez gastatzea den erroa gazteena izango da, orduan gazteak hortan sartu behar ditugu. Ikusteke dago non egongo garen urte batzuen buruan, baina badirudi hor gabiltzala eta batez ere lana egiten ari zaretezuek hor teknologia berriak eta euskararen arteko uztarpen horretan, baina darraztuatugu ere euskal izena garenok euskarazko presentzia hori areagotzen saiatzea, eta euskara zerabiltzen hori ere teknologia berrietan eskatzea batetik, baina bultatzea eta erabiltzea bestetik, hori dutepeke agian bien arteko hartu emana, hori da beharrezkoa. Eludar funtzia eta eludar mundu horretatik, Josu Baliño, mila esker gurekin izatagatik. Isa taldetik eta unibertsitatearen esparrutik, Iñaki Alegriaren mila esker gurekin izatagatik. Badakizu, hor teknologia berriekin ari zaretela, interneten jolasten edo nabigatzen esaten da, nabigatzen ari zaretela, euki kontutan ere euskarazko produktu horiek guztiak, eta web horri alde horretan zabiltzatela ere euskarazko eskaerak egin nola ez. Mila esker dio benetan. Hau bezak beraz, Iñaki Alegria eta Josu Baliñoren hitzak eurek erakutsi digute zein den euskararen eta teknologia berrien mundua, nola gabiltzan, zer gehiago esan, zer kendu, zer gaineratu, horretaz guztia mintzatu gara. Gureletik besterik ez, ondo izan eta horren arte, adio.